Argitu gabe dagoena da nola gertatu zen. Inigo Irunek egunetararen momentu baten esaten du, ez? Hemen gertatzen dena da frogen kustodia bakarra daukatenak direla akusatuak. Orduan frogarekiko erabateko botere horrek asko narrasten du krimenaren estena, ez? Nik ezagutzen nuen Lutxiren kasua 10 urte nauzkan gertatu zenean, baina nire familia trintxerpekoa da, Lutxi hil zuten herrikoa. Gure etxean Lutxi Urigoiteren izena beti egon da hor. Nekien apurra zen, izan zela erailketa bat argitu gabe, gatu zana, eta gauza bat eta beste, apuntatu nintzen eta 3 urteko ibilbide luze gogorra dugu, eta hementxe. Balistikaren ikuspegitik duda pila bat zeuden. Inkongruentzia pila bat, epatu behar da, Guardia Zibilen bertsioak ere diferenteak izan zirela, froga forentxeak agertu ahala. Edozein kasutan, badaude puntu beltzak, zakigulako zehazki zer gertatu zen. Hau da, posizio bat, ez? Dokumentalaren ardatza, nola ere poliziaren tesia dela. Tesiaren aholguneak eta itzalak azpimarratzen. Baina, genuen garbi utzi, hau fikzioa da, hau hipotesia da, kabala batzuk dira, ikusi ditzagun, ez?